Arratsaldeon. Bezala, 2024ko abuztuaren 22an, Ortzegunean, Narvarte eraso sexista bat gertatu zen. Narvarteko gaztea, Narvarteko pentsekoarekin batera, sexu erasoaren aurrean bere gaitzespen irmoa adierazten nahi dugu. Amaitzeko, erasorik gabeko besta librea nahi ditugula azpimarratu nahiko genuke. Mila esker. Bertzente baten Narvarteko zikloen programa dago ikustea. Bertzente baten ikusten da pirate txuratu da eta ikaragarrizko proba eta kompetentzia handiko deportista daude aurten ere, así que urte guztien hemen egon gara entrenatzen, gainera plazan, erraten genuen eta parkatzeko gotxik, lekua bertan akin montatzen joateko deportistak eta aurten gontan ere gurtik lagundu dugu eta proba polita bat atentzen dut. Ikusten zuen bezala, hemen plazako paretan erdedutan agertzen bezala, hainbat proba izango die, horientzartik hasiko gara justizia dokuentia behin botaz gero, eskukin, bai, alde batetik Joki, talde Xuriakin eta berez ez hain gaztik diren taldikin, eta bertzetikan berriz, Gorriz, azkeneko urtetan klausula pagatu genuen eta zuritatik etorri den izarra, bai? Eta gero, txindotan, alde batetik Esteban eta Maite, gaur kontak superatzen badun pruebak, la relación será para siempre. Orduan, eta bertzaldetik berrizan, Jon eta Izaskun. Horren ondotikan, Zakun, izango dire, 3 pertsona talde bakoitzeko eta pertsona bakoitzak buelta bat. Alde batetik izango dire Adein, Ugaitz eta Beñat, eta bertzaldetik izango dire Ismael, Iñaki eta Diego. Bale? Ondotikan lasterka 2 buelta izango dire, bakoitzeko 2 pertsonekin ez. Vale, alde batetik gaztetan Unai Montien, vale, pertsona da, vale. Presupuestu ezkiun baten 2 pertsona da. Unai Montien alde batetik eta bertzaletikan Joseba, vale. El presente contra el futuro. Ondotikan Arpanan, Pikorten, alde batetik ez da gaztik diren Makin eta Sier, eta ondotikan Oan, gaztetan sartu diren Egoitz Gamio eta Mikel Vicente. Horren ondotikan, motozionarekin badugu arazo bat, orduan eskatu dizuen isiltasuna zuegin eta motozioaren ere bai. Orduan saiatu bat horren die, motorra piztu gabe aurten egurra mozten. Aber, kontxe egitzen duten. Eta azkenin, bai, prueba inklusiboa da, eta denek igual diteko, aizkorin ere, asotza hundirik atera be, Aiko dire, Joseak Etxeberria eta Jon Rekoriko. Eta honekin, denak isi, bai, txalo zaparra da bat, bakotxan ere postura. Eta Iruneko txupinazun joetan ino espektatiba biukin, Diego zumaten dion momentu, bai, Diego, nahi zoni. Hasiko da prueba. 3, Va, cuesta. Diego, que gana. 3. Egon. Que te chico. Así bien. Oiga, estic sobrats, no dic, la veritat, la missió de Ferri, com ho dic. Azkeneko alguno gara terapitxo kaituzea, porque ez baten, la vaya mejor. Txila número 3. Buena venida música, Inviertes SN.
Goaik eta iztean. Eta orain dela urte batzu urtera kontra batu. Atzertzen du gaztearen zato horrekin, eramaten du barrenen multxerako. Ismael eta Ismael eta Rinegoan, oso horretatua entzutiko zertan. Arteko penetrazioa, ezin familia, erotetiko dela itzua da.
zuen tartetik ere, uste zuen, azapazta, guapa eta sexy bat, zapel batekin, bai, nahi duna voluntaria eman, ez txugu, berreunta bortzongun kambiorik. Así que, eguneko aldunak, favorez, hau paketila. Sí, gracias. Es de los medidores que nos dejan coger. Tres, bikoti, berrizan ere, goezukin hasi, bigarren tanda. Tiek ere, ahitz igual. A ver, nork akitzen duen premio. Hau! Cosas del directo. Gazti, bai da, kondizio fisiko egin daudela, azken urte unkan uraburu baina tribunkazioen mundere bat, eta azkeneko titulo egin bat. Kaso mal, radarra egizan bati, kaso. Caso, que vamos de rojos, pero no somos compañeros. ¡Venga, Maite! Ahora no calcularé. Así lo da con piso. Aupa Esteban. Eta Iñaki Berdere hasi da zakoekin. Aupa Iñaki txalo bat ere, favorez. Aupa Unai eta Ismael ere hasi da. Tres alpanlarik. Bertzen eta Unai, animo. Eta Diego ere hasi da bere lasterketan. Aupa alpanlarik. Bezala, arpanlarik lekutan datu die, bai, erotarrek eskuzik ezatetzeko. Joseba, Lasterka, Velocidad y Baluz, más o menos. ¡Opa, Joseba! ¡Eurra! ¡Opa! Erke, eta hemen txasi die, hanka juri eta hanka bentz.
ondo zerrak, Susene eta bigarren tandaren amaierako azken modalitaten gaude. Berriz ere parejo xamar baino favoritoak aurretik. Erran beharra da, egin diren edizio ia guztietan gazteak atea diela garaile. Aurten apostuk ere haitz bajo daude, gaztin alde, kusko da. Biak ere, bigarren tandaren amaieran, eta azkeneko tandarekin hasiko gara konbinadan. Hoxene buelta eman du, eta Jonek ere ohantxe. Aupa mutia!
Tres kostoko. Hankak tentsioan jada pres. Aupa! Hasi! Hace arrancada, hace frenada. Fernando Alonso. Eta jokin ere hasi da. Bia parekatuak. Venga, público, zentzurreria, venga! Eta izaskunere martxan da, moitekin batera. Atze oso. Bertibizenen ere garabile eta berrebilako nagusietara garabile. Atze remako abiadura. Eta modalitate berria. Hasi dira nuktesakoa, hasi dira zaharren atendik desa. Diego Lementxe da, Beñatekin batera. Eta lasterkariekin. Unai eta Joseba eta Unai. Venga, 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 venga. Ante publikoa dagoen arrante. Desens. Eroitzeta Mikel alde batetik, Martin eta Sier norgehiagotan. Azte nolako norgehiagotan. Parekatua, bakanagoa bezala pil-pilea.
Bi taldeen aldetik eta baita publikoaren aldetik ere. Aupa Goxan, aupa Jon! Enborrau eta beste bat ere moztu beharko dute konbinadau amaitzeko. Nabari da, bestetako eragina, ahotsean bai, baina zintzurrak ez duten animatzen. Emozioa, publikoa isiri-isiri, tentsioan. Eta aurreratu egin da Josean, pronostikoa bete. Apostuetako korredoreak isilik, ez dago kolorerik, edo bai, korriak. Hemen hasi dira ja, batzuk amenazaka, ogi zarra emango diola etxera, besteak ez duela nahi dugu, Jeseus. Nekearen nabari da, benetan gogorra gaurko hau. Iker Bizente eta bestelako aizkolarien beldurra zeukaten gaurko probai eta horregatik ezin izan dira etorri. Demostratu dute azken urte hontako entrenamenduekin emaitza positiboak. Azkeneko txaloak ere Joni, mesedez. Aupa Jon! Hortxe dauke! Eta amaitu bat bai! Zorionak ere zarrei, parte hartzea honeta importantena eta zorionak. Bigarren proban esplikazioa. Irukono, bai? Marka berdia, gorria, eta berdia. Orduan, adibideri errezena esplikatuko du. Gorri, gehiago, tiratuko dutene, marka berdik, konoa pasatzekin, puntoa izanen dute. Bai?
Bigarren tandan lekuz aldatuko die. Ekipo txuria Nerez Gekoaldin eta Andreus, bai? Bigarren tiraldi, iguala pasako bazen, marka berdetako bat. Kornori urrunenetik pasatuko balitz, ekipo horrek irautiko zu, bai? Bi tiraldi, talde berdinak irautiko balu, atituko zen. Eta bertzena, rebantxe izan nintzen. Bale, ulertu da? Espazio erran ez zen, lasai. Bale, orduan, kirolari, bakoitzak bere neurri hartu. Esto parece la mili. Eskuñago, quieto, Esker, tres, Esker, tres, tira. Nabaileen patrozinatzaile, Janku eta Mintxedik. Oain, alderantziz, gorriak, bertzatera, mesedez, txuriak nereztenetara. Favorek eskua man, kirotasuna, zen alako gorri doa dagoenera. Mesedez. Nabarra bai, baserrik jokun dugu. Ezkerrera, ezkertxera, zuenaldera, txubi, zuenaldera, gero, hor, tinko, tres, ja! Segi, hor, nabarra, Xubiak zenbakia, bertzik ipurdia, bale? Surte. Eta gorriek aukeratzen dute. Venga, tiratuta, konte! Eskuntxago, Mantzolotite zapatian! Mantzolotite zapatian! Tinko, no! Txiki! Fuerza!
Sí, también. Fuera la barrera. Vicente, a orillas, por favor. 3. Espera, Nieves. Mateo. Aisha. Arriñe, tira. Pon. Gesión. Tinka. 3. 8. ¡Ya! No, estaba ganado por rojos. No. Es un terreno. Va pasando tirapichones y porquerías. Vicente, en la camiseta pone zarra. Bueno, ahora la parada típico sartén jaionés. Eta motosierre pruebara pasatuko gara orain. Lau pertsona arituko die, bakoitza bere motosierrekin, kontrol handiekin egiten gabe, asike lasai. Gorrik irabazi du. Nik ikusten dena trampa eta porqueria. Emango dizkiote bakoitza. Lehenago iten duak irabaziko du proba. Tandako proba honekin, lau protagonista, bai, Javi, Gipuzkoatik etorria, Esteban, desde el Amazonas de Bidasoa, Bertiz, bai, Enrique, Ariatik, eta Orei Xurapaitik, bai. Proba hontan, 35 korte lehenbiziko egiten duna irabaziko du, bai. Kortia osua izan barra du, bai? Hemendik sartu lama eta bertitik ate. Naizta puskatu, trontza, bai? Balioko du lama bertitik atetzen bada. Orduan, ikusteko 10 montonak inen dire, bai? Publiko fijatzeko zeinekin monton gehiago daundiguk eta azkeneko montona bortzeko izanen da. Bai? Orduan, lehenago itentunak lan horiek irabaziko du. Motosierra guzi igualak die, kabio gero bakotxa gabizeko patia bezala, bere tete manejikin, bai? Orduan, bakotxa, motosierra arrankatu, eta presa hoetenin hasiko gara.
Bueno, txalo zaparra honekin, amaiera emango diogu bigarren proba honi. Hogenek irabazi du, zurapainik etorrita. Bigarrenik Esteban Aranekua, hirugarrenik Enrique eta azkenik Javi alias Susego. Txalo zaparra dagoen. Eta hoan, erran dugu, bagenula sorpresa txiki bat, bino katxarra handi batekin. Bai, orduan, Imanol, hoan, Hogenekin batera, indute, zerratean da, un inventatu. Bai, hauek, 22. siglo bizi die, eta motosierra pekuliar batekin, 3 korte, adik eta bizkorren inentuzte. Bai, proba hori zarena, proba azkarra izanen da, eta orduan, aldurikan Imanolek, honen mekaniko eta inventoritik, pues esplikatuko du, motosierran ezaugarri zeintzuk diren. Orduan, Imanol, alduzunen favorez, etorrita esplikatuko dugu. Azkeneko probakin hasiko gara, eta esplikatzeko pixkot, erranen dizkizuet motosierra honen ezaugarrik zeintzuk dien, bale? Kasu hontan, Imanol eta Oreinek moztuko dute, bai? Biek xurapainik tortzen die, eta beraiek sortutako motosierra bada, eta ezaugarrik honako hori die. Motorra, moto Honda CBR 1000 zentimetro kubikoko motorra du, bai? 150 zaldiko potentzia, 160 kilo, 11.500 buelta minutuko, mozketan edo ebakin velozidadia 120 kilometro orduko, eta 6 kambio edo martxa dauzki. Bai, orduan, arrisku handikoa da, orduan favorez, denek txalo zaparra da bat bi hauek, eta prez daudenin, zaitezela. Eta amaitzeko hemen iradokizun bat. Kriston motosierra ralitako txofer eta pila bat kusten jut, así que duen urtin, hauek baduten nonbait apostu iteko norbatek inbentzen duen beste zerbait. Eta honekin genakin, esker mila urbildu zareten guztioi bertze urte batez, eta oain hor kioskondun dauden, eta internazionalak dire maria txikin urten zaituztegu, así que denak bertan ikusten garen. Mila esker denei.